Gaur urriak 15, gaur egun berezia eta Iruñara joko dugu bertan delako Jon Gomez garai. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai horixe eta saioaren hasieran ere aurreratu dizuegu. Arratsaldeko 7:00 bertan Iruñeko Gaztelu plaza honetatik bertatik abiatuko da manifestazio jendetsua, espero da behintzat, bertatik Sarasateko paseora arte, Palestinaen alde eta Israel egiten ari den genozidioen aurka protesta egiteko. Baina guk horren aurretik kukutsu bat egina izan dugu Salam Gaza Nafarroa elkarteko lagun batekin, Iñaki Iriarte da bera, eta bera kontatuko digu pixkatxo bat. Arratsaldeon, Iñaki. Arratsaldeon. Pixkatxo bat kontatu diguzu, eta jakin nahi dugu Palestinaen egoera egun nola dagoen, bake prozesu baten omen gaudelako, baina horren aurretik, Iñaki, kuriositate daukat, Salam Gaza Nafarroa zuen elkartea nahiko berria delako, ezta? Nahiko berria da, joan den abenduan fundatu zuten, hemen Iruñean bizi diren Gazako pertsona batzuek eta bertzen Nafarro batzuek, eta orduz geroztik edikatuko dira, edo diru laguntza eta laguntza humanitarioa horra bidaltzera tokiko nazio edo gobernu kanpoko erakundeen bidez. Nola daramate Salam Gaza Nafarroa elkarteko kide palestinarrek, zure lankide edo kidek, nola daramate egungo egoera, ausartzen dira jendaurrean aritzera, nola daude? Ez beti, egoera oso nahasia da eta oso txarra bertan dituzten aireentzat, ezta? Sofrimendu pertsonal itzela, eta gainera kontatzen dizkiguten gertaerak, bertako baldintzak eta badira sinestezinak. Errate baterako duela zonbat aste, horietarik batek kontatzen zidan hango batek errantziola etxean, sehaskan, arratoi haundi batzuk jankatzen ari zirela aurrak. Bazela egoera guziz apokaliptikoa kontezina. Eta badago esperantzarik bake prozesu honetan, zein da gaur egungo egoera? Guk hemendik Euskal Herritik askorik ere ez dakigulako, laguntza humanitarioa sartzen omen dabil, bateko presoak eta beste bateko baituak askatzen edo askatu dituzte dagoeneko, badago esperantzarik beraz? Nik izan nahiko nuke itxaropentsu. Gustatuko izateke pentsatzea horren gontan ateako dela, baina egia da elkartearen kide gehienak ezkorrak direla. Eta antza bertakoek, Gazakoek erran nahi dut ere oso ezkorrak. Beldur dira, bombardaketak has daitezkela, egia da ez direla guziz etendu, gaur berean 9 pertsona bertan hil dira bombardaketengatik. Horrezaz gain Hamas eta bertako Israelek eutxitako banda armaden arteko liskarrak eman dira, eta beraz ondikoz bakea oraindik ez da iritsi. Esperantza bai, baina egia da mementuz ez duela pinta honik izaten. Ez dakit bake prozesu honek, eta agian nire iritzia da, Iñaki, baina ez dakit bake prozesu honek ere ez duen asko Trumpen figura, itxura, zuritzeko antzespen batetik, alfombra gorri bat jartzearen aldetik, badu horrek guzti honekin zer ikusirik? Izan leike, egia da mementuz balio duela pertsona batzuk askatzeko, bi banduetatik, eta laguntza humanitarioa Gazan sartzen ari izateko. Baina egia da, azken orduetan gauzak txarrera egiten ari direla, eta lehen erraten ari nintzen moduan ez du orai duela aste bat izan zezaken pinta honak. Hala ere, zuk ere esan duzu, Iñaki, zuen elkartean, Salam Gaza Nafarroa elkartean, lan handia egiten ari zaretela, tartean palestindar kideak eta sortzaileak direla elkartean, eta ari zarete dirua biltzen, bereziki, ara bertako gobernuz kanpoko erakunde fidagarriei, dirua bidaltzeko. Hori da guk Euskal Herritarrok eta kasuretan iruindarrok daukagun aukera palestinarrak laguntzeko? Bueno, egia da, eta hori erran behar da, egin handi batean eskuak lotuta ditugula, Israelek erabaki hartio mugak zabaltzea. Hori gertatu hartio, egin dezakegun laguntza guzia motza gera daiteke. Baina bai, zerranik ez laguntza guzia ongietorria dela, eta hemengoek ere diru laguntzen bidez, elkarte desberdinetan, ez bakarrik gurean, edozein elkartetan, parte har dezaketela, eta diru laguntzak, bolondrez gisa gauzak egiten, eta bai, dena ongitorria izanen dela.
eta gure gaurko kasuan behintzat Euskal Herritik mundu zabalera, ez gure ahotsa, Euskaldunon ahotsa, elkartasun ahots hori islatu daitela, batetik Iñakik esan duen moduan, voluntario bolondrez lanak egiten, diru eskaintzak egiten, eta zergaitik ez, gaur arratsaldeko 7:00 bertan, hementxe Iruñeko Gaztelu plazan konbokatuta edo deituta dagoen manifestaziora etorrita. Edo Euskal Herriko herri gehientsuetan elkarretaratzeak ere deituta daude, beraz Iñaki hori ere bada modu simboliko bat bada ere, baina bada behintzat palestinadarrak bakarrik ez daudela erakusteko modua, ezta? Hori da, bai. Hala ere, ez daukagu denbora askorik Iñaki, eskerrik asko, une gogorrak dira, ea bakai prozesu hori, orain 2 urteko urriaren 7 horretatik bakarrik ez datorna, 1948tik datorren Palestinen aurkako genozidio luze batetik dator guzti hau, ia, benetan bake prozesu honek balio duen, eskerrik asko gaur guri tartetxo eskaintzaitik zuzenean bi bazuekeri, eta badakizue, Salam Gaza Nafarroa elkartea baduela webgunea, eta bertan komunikabidetatik harago, bertara egunerokoen berri bideo bidez ere helarazten ari direla elkarteko kideak. Beraz, plazer bauzue, bertan ere izango duzue palestinarren berri. Iñaki, eskerrik asko, eta zuek lagunok ikusentzuleok Iruñerrian bazaudete, bakizue 7:00 hementxe dugula hitzordua Gaztelu plazan. Gero arte. Jon Gomez Garai, eskerrik asko Iruñatik, mobilizazioien atari horretatik zuzenean, eskerrik asko, eta Salangazako ordezkariaren hitzak entzun da gero, ezkor egoteko arrazoi